Gasteizko gobernuak sustatutako alderdien arteko bitartekaritza prozesuaren 3. bileran aurkeztu zuen proposamena. 3 sindikatuek ohar labur batean iragarri dute batzar guztietan berretsi dela Eusko Jaurlaritzako enplegu eta lan sailak aurkeztutako proposamena. Era berean, FEBen gobernu organoek oniritzia eman diote Bizkaiko metalaren hitzarmenerako Jaurlaritzak aurkeztutako proposamenari. Bestalde, Nafarroako medikuen sindikatua eta osasun departamentua ez dira adostasunera iritsi eta greba mugagabera deituta daude gaurtik Nafarroako sistema publikoko 2.300 medikuek. Hala ere, mediku horiek guztietatik 203 bakarrik egin diote jarraipena grebari lehen egunean, hau da, 9,7%. Medikuen sindikatua minoritarioa da sektorean eta gainera osasuneko mahai sektoriala eta mahai orokorra saiestu nahi dute modu horretan, gobernuarekin adosten dutena zuzenean aldizkari ofizialean argitaratu dadin. Arratsaldeon, gaurtik datorren asteazkenera arte greban izango dira Bizkaiko zahar etxeetako langileak elak deituta lanuztea. Gaur abiatu du sindikatuak Bilbon manifestazioa eginez Eusko Jaurlaritzaren egoitzatik Bizkaiko Foru Aldundikora. Gaur berriro beste 8 egun greba egingo ditugu gaurtik aurrera, egia esan orain arte 21 daramagu erantzunik gabe patronaren partez eta jaso dugun berria izan da gutunen bidez kuota igoera, usuarioei gainera egotzita soldatan igoera bat, negoziazioaren bitartez. Hau da, hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du 6,5 edo 10 baten tartean igogera eta 300 euro hilean. Gainera, egotzitan langileen hobekuntza batera dela, eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Eusko Jaurlaritza osatzen duten bi alderdiek, EAJak eta PSek, iragarri dute hartu emanak abiatu dituztela zerga sistemaren aldaketa bat adosteko. Ohar bateratu bat argitaratu dute alderdiek eta bertan adierazi dute progresibitatean handitzea dela helburua. Euskal gizarteak aurre egin beharko dien erronkei erantzuteko. Bi alderdien esanetan, 2013an adostutako erreforma eta 2018an onartutako doikuntzak hartuko dituzte abiapuntu gisa. Eta mahai gainean Euskal erakunde guziak erronka potoloak dauzkagu, demografiari dagozkionak, digitalizazioari dagozkionak, ekonomiaren iraunkortasunari, enpleguari edo ingurugiroari, eta hoiei modu egokian erantzuteko fiskalitate egoki bat edukitzea tresna garrantzitsu bada. Alderdien arteko negoziazio honetatik ateratzen den edozein erabaki izan beharko dela gero behar bezala idatzia arau foralen bitartez foru aldundietan eta gero arau hauek onartuak izan behar dutela 3 lurraldeetako batzar nagusietan eta beraz logikoa da pentsatzea udal eta foru hauteskundeen ondoren sortuko diren erakunde berritu horietan hartuko direla honi buruzko neurriak. Carles Puigdemonten estradizioa ukatzeko arrazoiak mugatu ditu Europak. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak ebatzi duenez, Batasuneko estatu kide batek ezin dio uko egin beste kide baten euroagindu bati, frogatu ezean azken horrek sistematikoki urratzen dituela eskubideak. Avui continuarem lluitant, però és veritat que la lluita es va aclarint. I avui hem consolidat coses que portàvem 5 anys treballant per consolidar i que obre una nova fase. Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu du eta estatutuak sinatu ditu. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena eta Arabako mahastiak kontseiluaren lehendakariak Emilio Agillok azaldu duenez izen emateko epea zabalduko dute nahi duten upategiek eta mahastiek zigilu berriarekin merkaturatzeko. Trabajando en un marco descentralizado, tutelado por las administraciones vascas, con la colaboración del Consejo Regulador Rioja.
y que esa es la ambición silenciosa de una amplia mayoría de riojalaves. Lo que llamamos vino de parcela, ¿no? Entendemos que cada parcela tiene su peculiaridad y da sus vinos diferentes. Eta Hego Euskal Herritik irten edo pasatzen diren ibilbide luzeko autobusak doakoak izango dira gaurtik aurrera. Ibilbide luzeko lurreko garraioaren prezioetan dauden desberdintasunak berdintzeko dekretu bat onartu du Espainiako gobernuak. Etaren bidez, hemendik aurrera autobusak ere doakoak izango dira. Izan ere, Renfeko aldiriko zein ibilbide ertaineko bidaiak doakoak dira duela hilabete batzuk. Eta horiek erabiltzen duten antzerako sistema aplikatuko da autobusetan ere. 20 eta 65 euro bitarteko fidantza bat ordaindu beharko dute bidaiariek eta apirilera arte 12 bidaia edo gehiago egiten badituzte bueltatu egingo zaie diru hori. Eta kulturan, otsailaren 25ean egingo da 40 minutu rock bagatoz badatoz lelopean eta eskabidean taldeak sortu du 40 minutu rock jaialdirako abestia entzun. Nafarroako medikuen sindikatua eta osasun departamentua ez dira adostasunera iritsi eta greba mugagabera deituta daude gaurtik Nafarroako sistema publikoko 2300 medikuak. Hala ere, mediku horiek guztietatik 203 bakarrik egin diote jarraipena grebari lehen egunean. Sandra Urra. Bai, Nafarroako medikuen sindikatuaren greba gaur hasi da, Nafarroako gobernuak eskatutakoari uko egin diote, izan ere nahikoa ez dela esaten dute eta bere horretan jarraitzen dute. Hala ere, goizean goiz ez da elkarretaratzerik ez mobilizaziorik egon eta normaltasuna nabari da hemen Nafarroako ospitaletan. Ez dira adostasunera iritsi osasun departamentua eta Nafarroako medikuen sindikatua, eta greba mugagabera deituta daude gaurtik Nafarroako sistema publikoko 2300 medikuak. Hala ere, mediku horietatik guztietatik 203 bakarrik egin diote jarraipena grebari lehen egunean, hau da 9,9,7. Medikuen sindikatua minoritarioa da sektorean eta gainera osasuneko mahai sektoriala eta mahai orokorra saihestu nahi dute. Modu horretan gobernuarekin adosten dutena zuzenean aldizkari ofizialean argitaratu dadin. Asteartean Nafarroako gobernuak asmo handiko eskaintza egin zion sindikatuari greba eragotzi nahian. En relación también con atención primaria, se acuerda un máximo de 32 pacientes día por facultativo y 12 minutos por consulta presencial. Proponemos eliminar la exclusividad, pero manteniendo la incompatibilidad. Hay que subir las retribuciones. Creemos que es importante mejorar las condiciones y las retribuciones de los médicos de Navarra. Baina sindikatu ultrakontserbadoreak osasun departamentuko ordezkariekin biltzeari uko egin zion azken bileran eta kontraproposamen bat helarazi zion gobernuari. 1000 euroko soldata igoera nahi dute hilean eta ez 400 eurokoa departamentuak proposatu bezala. Eta ohartarazi dute hori bermatzen duen akordioa parlamentario bat egon arte ez dutela greba bertan bera utziko. Horretaz gain, foru gobernuak esklusibotasunak kenduko lukete, baina trabak jarrita sare publikoan eta pribatuan aldi berean aritzeari.
Eta esklusibotasuna erabatez ezabatzeak are gehiago urrundu ditu aldeak. Alor pribatuan mediku gisa jardun nahi dute eta hori egiteko batera ezintasunagatik egun jasotzen den ordainsaria galdu gabe. Confiamos que desde el Comité de Huelga, con el que mantenemos una línea de diálogo abierta y constante, se pueda valorar este esfuerzo y entre todos demos pasos que nos permitan acercar posturas y lograr un acuerdo positivo para el conjunto, como ya están haciendo, por cierto, la mayoría de las comunidades autónomas que están llegando a acuerdos para no convocar la huelga en muchos casos, en otros para desconvocarlo. Grebak irauten duen bitartean osasun arreta bermatu nahi du gobernuak, eta zenbait hitzorduetan atzerapenak izan daitezkeen arren, berehala hitzordua berreskuratzeko deia jasoko dute kaltetutako pazienteek. Bestalde, pentsio erreformaren kontra milaka pertsona kaleratera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan, manifestazio jendetsua egin dute erretreten erreforma injustu hau erretiratu lelopean. Otsailaren 6an hasiko da pentsio erreformaren eztabaida Frantziako asamblean eta otsailaren 7an eta 11an protestek jarraituko dute. Pentsio erreformaren kontra milaka pertsona kaleratera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan manifestazio jendetsu egin dute erretreten erreforma injustua hau erretiratu lelopean. 17.000 lagun inguruk egitasmoa gaitzetsi dute sindikatuen arabera. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat, eta gaur ere nik uste dute jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Sindikatu eta eragile sozialek erretiro hartzeko adina 72 urtetik 74 atzeratu nahi duen Elisabeth Borne lehen ministroaren erreformari ezetz esan diote. Bien bitartean, Bornek dio pentsio hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negoziezina dela. Horrez gain, pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Astelenean, heldu zen pentsio erreforma Frantziako asambleara eta otsailaren 6an hasiko da eztabaida. Hala, pentsio erreforman eragiteko beste 2 greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek, otsailaren 7ako eta 11arako. Macronen gobernuaren hitzetan gaur egungo pentsio sistema defizitarioa izango da hemendik urte batzutara, eta horrek justifikatzen du erreforma egin behar. Hala ere, sindikatuek diote egungo sistema osasuntsu dagoela. Ikusita erreforma hau egin nahi duen erreforma hau erabat injustua dela eta erabat antisoziala dela. Bada grebez gain urrengo egunetan mobilizatzen jarraitzeko borondatea erakutsi dute sindikatuek. Importantea da kalean egotea ere. Ikusi behar da, hemendik aintzina ere nola jarraitzen duen dinamika honek, mobilizazio eta greba egun hauek, baina nik uste dut era batera edo bestera zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Eta Bizkaian gaurtik datorren asteazkenera arte greban izango dira Bizkaiko zahar etxeetako langileak, ELAK deituta. Lanuztea gaur abiatu du sindikatuak, Bilbon manifestazioa eginez, Eusko Jaurlaritzaren egoitzatik Bizkaiko Foru Aldundikora beharginek salatu dute negoziazioak etenda daudela eta gainera egoitzetako prezioak igotzean gezurretan aritzea leporatu diete enpresei. Bizkaiko zahar egoitzetako langileek 8 eguneko greba deialdiari hasiera eman diote. 2 urte terdi baino gehiago daramatzate soldatak eta lan baldintzak izoztuta, eta hori salatzeko kalera atera dira. Dagoeneko 21 greba egun egin dituzte ELAK deituta, baina patronalaren erantzunik ez dutela jaso hartarazi dute. Egia esan, orain arte 21 daramagu erantzunik gabe patronalaren partez, eta jaso dugun berria izan da gutunen bidez, kuota igoera, usuarioei gainera egotzita soldatan igoera bat, negoziazioaren bitartez. Hau da, hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du 6,5 edo 10 baten tartean igoera eta 300 euro hilean. Gainera, egotzita langileen hobekuntza batera dala, eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Langileen hitzetan, egoitzek tarifetan aplikatutako igoerek etekin gehiago baino ez diete eragin enpresei, zerbitzuaren kalitatea eta lan baldintzak prekarizatzearen kontura.
Bizkaiko Foru Aldundiak diruz hornitzen ditu egoitzak eta horregatik erantzukizuna eskatu diote. Guretzat publikoa izan beharko litzateke zerbitzu bada eta ez du egiten. Halere, behin dirua eman da, kudeatu behar duzun zerbait da, ezin duzu utzi eta alde batera utzi parte hartu gabe, ez? Jaurlaritzak zerbitzu minimoak ezarri arren, sindikatuaren esanetan lanuzteak jarraipen zabala izan du. Zerbitzuen sektorean arazo asko ditugu, zerbitzu minimoak jartze dizkiete oso altuak eta hori kontutan izan da, jarraipena normalean ona izaten ari da. Protestek jarraituko dute eta otsailaren 8 arte egunero mobilizazioak egingo dituzte Bizkaiko zahar egoitzetako langileek. Bestaldetik, Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata gordina 1.080 euroko 14 ordainketakoa izango da urten, guztira 15.120 euro gordin dira urtean, alegia txikipenak eta kotizazioak kontuan hartu gabe, iaz 1.000 euroan zegoen eta Espainiako gobernuak 8% igotzea erabaki du. Les anuncio que vamos a aprobar una nueva subida del salario mínimo interprofesional del 8% para llegar a los 1.080 euros, tal y como hemos acordado con los sindicatos. Gai aldatuta, Bizkai eta Kantabrian egin asmo zen maila proiektu eolikoa atzera bota dute. Trantsizio ekologikorako ministerioaren ingurumen kalitate eta ebaluaziorako zuzendaritza nagusiak ingurumen inpaktu negatiboaren adierazpena egin du Kantabriako Guriezo eta Castro Urdiales udalerrietan eta Sopuerta, Galdamez, Muskiz eta Abanto Zierbenan kokatutako maila parke eolikoaren eta haren ebakuazio azpiegituraren proiektuaren gainean ikusi. Bizkaia eta Kantabrian egin asmo zen maila proiektu eolikoa atzera bota dute. Trantsizio ekologikorako ministerioaren ingurumen kalitate eta ebaluazioko zuzendaritza nagusiak ingurumen inpaktu negatiboaren adierazpena egin du Kantabriako Guriezo eta Castro Urdiales udalerrietan eta Sopuerta, Galdamez, Muskiz eta Abanto Zierbenan kokatutako maila parke eolikoaren eta haren ebakuazio azpiegituraren proiektuaren gainean. 11 erosorgailuko osatzen dute proiektua eta ingurumen azterketa egin ostean ondorioztatu dute litekena dela horrek ingurumenean eragin kaltegarri nabarmenak eragitea eta proiektuaren atzean dagoen Capital Energy enpresak ez lukela behar besteko bermerik izango ingurumena behar bezala babesteko. Gainera erosorgailua jarri nahi diren parkea ekologia ondare eta paisaia balio handiko eremu batean dago. Ingurumen faktore kaltetuena faunarena dela adirazi dute eta zehazki hegazti taldeena. Izan ere proiektua arriskuan dauden hainbat espezieren banaketa eremuan aurkitzen da, baita hegazti kontzentrazioan eremuetatik hurbil ere. Horrek zuzenean izango luke kalte eragina batez ere sai arrearengan eta sai zuriarengan, desagertzeko arriskuan baitago espezie hori. Bizkaiko Foru Aldundiaren dekretuak dio sai zuriaren eremu kritikoen inguruan 10 kilometroko erradioan parke eolikoak instalatza saiestuko dela. Testu inguru honetan Bizkaiko Foru Aldundiko natura ondarearen zerbitzuaren eta Kantabriako gobernuko biodibertsitate ingurumen eta klimaldaketaren zuzendaritza nagusiaren txostenak proiektuaren aurkakoak dira. Ildo horretan trantsizio ekologikorako ministerioak ez dio ingurumen baimenik eman. Eta Gipuzkoan Donostiako Añorga auzoaren eta Lasarte Oria herriaren artean dagoen Belartza Goikoan 200.000 metro karratutik gorako azalera duen industrialde bat eraiki nahi dute. Proiektuak hasiera batean zentro logistiko handi bat aurreikusten du eta zati handi bat Amazon multinazionalarentzat izango litzateke. Aritzalde kolektibo ekologistaren arabera duela hainbat urte sortu zen auzia da.
Donostiako Ainor Gauzoaren eta Lasarte Horia herriaren artean dagoen Belartzagoikoan 200.000 metro karratutik gorako azalera duen industrialde bat eraiki nahi dute. Proiektuak hasiera batean zentro logistiko handi bat aurreikusten du, eta zati handi bat Amazon multinazionalarentzat izango litzateke Aritzalde kolektibo ekologistaren arabera. Hasiera batean Amazonek Oiartzunen eraiki behar zuen zentroa, gerora bertan behera utzi zuena. Orain Donostiako Belartzagoikoan sortu nahi duten makropoligonoan kokatuko den susmoa dago herritarren artean. Baina multinazional horrez gain, beste enpresa batzuentzako tokia ere izango da. Pabilloiak, denda, gasolindegi bat eta hotel bat aurre ikusten dira. Duela hainbat urte sortu zen auzia da hau. Izan ere atzera begira jarriz 2016an legez kanpoko arroka isurketa bat egin zen, baina enpresak eta udalak ez dute kendu. Mercadonako eta McDonaldseko obretan 150.000 metro kubiko harri inguru isuri ziren. Handik 3 urtera Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak isurketa hori legez kanpokoa zela egiaztatu zuen. Hala ere enpresak entzungor egin die beti udalaren eskaerei eta isunei. Ildo horretan udalak ere iragarri zuen hondakinak kenduko zituela, baina ordutik material gutxi atera dutela esan du Aritzaldek. Are gehiago kolektibo ekologistak uste du harri horiek etorkizuneko industrialdean erabiliko direla. Gaineratu dute proiektu hau Donostiako saltoki txikientzat mehatxua izango dela, baita ingurumenarentzat ere. AHT-ak Euskal Herriko giza aztarna zaharrenak eta Pleistozenoko fauna aztarnak dituen leze txiki kobazuloa berrindu du. Arrasateko leze txiki aitzulora sartzeko ohiko pasabidea harriz estalita aurkitu dute. Espeleologo talde batek eta barrualdea abiadura handiko trenaren tunelak erdi-zerdi zulatuta. Euskal Herriko historiaurreko aztarnategi garrantzitsuenetarikoa da leze txiki, gizateriaren aztarnarik zaharrenak aurkitu baitira bertan. Ezamen soka bat botata, hemen egon da kriston derrumbia. Aurrean ikusten duzu ez da gira apresiatzen da, baina hori da tunela pasatzen da leze txiki barrutik. Atxetian tunela. Egon da gainera kriston harri jausisa eta tunela itxen dabitzen bitartian, eta leze txiki, kobiako zulua eta tapota dago. Eta Arabara salto urtarrilaren 21ean Arabako mahastiak zigilu berriak kontseiloa osatu zuen. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Ikus dezagun. Urtarrilaren 21ean Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Espero zen baino askoz beranduago izan da. Izan ere, urriaren amaierarako aurreikusita zegoen Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartea bilera batean biltzea, kontseilua osatzeko eta estatutuak sinatzeko. Aurrera pauso hori beharrezkoa zen aurtengo uzta Arabako mahastiak zigilu berriarekin merkaturatzeko. 2022ko urrian Eusko Jaurlaritzak onartu zuen behin-behineko baimena. Horrekin, zigilu berriaren alde dauden upategiek, euren ardoa Arabako mahastiak izendapenarekin merkaturatu dezakete, baina soilik estatuan. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena. Trabajando en un marco descentralizado, tutelado por las administraciones vascas, con la colaboración del Consejo Regulador Rioja. Y que esa es la ambición silenciosa de una amplia mayoría de riojalavesa. Arabako mahastia kontseiluaren lehendakariak, Emilio Agillok, azaldu duenez, izena emateko epea zabalduko dute, nahi duten upategiek eta mahastiek zigilu berriarekin merkaturatzeko. Lo que llamamos vino de parcela, ¿no? Entendemos que cada parcela tiene su peculiaridad y da sus vinos diferentes. Hala ere, merkaturatzeko mugak ez izateko, Europatik behin betiko baimena ailegatu behar da.
Hala ere, Abrak maiatzean egin zuen eskaera eta oraindik ez dute erantzunik jaso. Beraz, momentuz eta ezusteko horik ez badago, aurtengo uzta Arabako Mahastiak izendapen berriarekin salduko da estatuan. Kiroletara salto, Arabako Foru Aldundiak Pablo Laso saskibaloi jokalari ohi eta entrenatzaileari emango dio aurten urrezko domina. Ramiro González aldun nagusiak adierazi duenez, bere bilbide osoan transmititu dituen balio pertsonalak eta kirol balioak aintzatetsi nahi dituzte. Elite en una ciudad pequeña, mis recuerdos obviamente de Vitoria son siempre muy buenos porque al final siempre que voy es como volver a casa. Osasunak badaki zein diren Atletikek aurkako kopako finalerdietarako ordutegiak. Joaneko partida martxoaren 1ean izango da, asteazkenean, 9etan Sadarren eta itzulikoa apirilaren 4ean, asteartean gaueko 10etan San Mamesen. Beste aldetik, Barcelona eta Real Madrilen arteko finalerdiak izango dira, euskal talde bat egongo da beraz, halabeharrez kopako finalean. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan esan ezin taldearen inork entzutenez gaituenean abestiarekin agurtuko zaituztegu. Besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte.